Esan dizuet, behin eta berriro euskaraz hitz egin behar duzuela. Horrela ezin da. Kurtso osoan ez duzue hitz bat egin euskaraz. Eta mendik aurrera jarrera aldatu behar duzue. Egia da, arrazoi duzu. Nik dazkioke badakit zer da. Zu isili. Ia, esan, zer ikasi duzue aurten? Pero sabemos su puntivo. Hemos dado señas a la que te. Bai. Bai, hori eman dugu, bai. Eta baldintza nor. Eta nor. Eta horre zertarako balio du, inoiz ez duzue erabiltzen eta. Eta idazlanak. Jakina, bai egin dituzu, baina hori ez da nahikoa. Aditza eta egitura gramatikalak eman ditugu. Egia da. Hemendik aurrera hasi behar dugu hitz egiten. Bai, eta dendetan euskaraz. Eta hitz egiteko ohitura hartuko dugu. Bai, baina gramatika oso garrantzitsua da. Bai, baina ez ikasi bakarrik, erabili egin behar da. Hori. Ondo, konturatu zarete euskaltegira etortzea, ez dela nahikoa. Euskaraz ez da euskaltegiak kutsatzen, ikasi eta erabili egin behar da. Hemos aprobado. Pikutara!